Sarri aizea zakar, ta zerua ilun, itxasoaren kontra, saharri gera jardun, bihar batuko gara, ehun mila lagun, ta gaur nola surfean entrenatu dugun, olatua badator ta hartu dezagun, olatua badator ta hartu dezagun. Olatuei eginez gure propaganda, surf taulara heltzeko heldu zaigu txanda. Guk jarraituko dugu fidelak izan da, baikorki proiektatuz amorrua janda. Guk jarraituko dugu fidelak izan da, eta ez dauden eri eskua eman da.